Hoi txiki, zelanetan? Zelanetan utzintan ez di. Bai, hori zer da? Arrantzako tresnak etxen. Eta zer dia, eskuan dakazuna zer da? Maluta. Maluta getxen. Maluta guai zaizan ezaten lan. Ta zela preparatzen dezue? Zetako? Zetako, atuna arrapatzeko. Atuna arrapatzeko. Ta ze itxen dituzu? Ola xen, zatixagen. Zatixagen. Bale. Oso ondo. Hori da, oso ondo. Juan Luis, zen lanetan? Amua geitzen. Atunetako. Ah, bideok zeate, konpagina bitzen dezuela, na? Bai, bai. Claro. Bai. Gauzera, honek atunetako trenak etxein dianak. Politxak, eh? Bai. Kolorituak inda. Artua, behiei eman, jateko. Bai. Zuek zelanetan gaztiak? Vale. Hau, hemen baldian dakazuen hau zer da? Hori peuna. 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 Hau, kaina bide itxumela da. Buente man, ondari jazartu eta peuna urtu eta bar urtu. Bai. Gero pendu. Bai, ustuta. Bai. Eta horrek erteten du. Oain, forma eman bihar. Bai. Ah, vale. Bai. Eta amaitxuta? Ez, amaitzeko. Amaitzeko? Bale, gehiago. Ola, nola, ola gelditzen da. Bale, bale, bale. Papera hijo, txigarro papera egin. Bai, listo. Amaitxuta gelditzen da. Bale, hori, hori. Bale. Eta zu ere berdina, ez da zu peuna arreglatzen aizea? Peuna iforma ematen? Bai, eman dago, horretzak. Bale, hori da, bale, oso ondo. Eta Pedro Angel ze? Amen, eh? Zelanetan? Angusto autarrak eta preparatzen. Preparatzen, arrantzako? Ondo? Hori da. Gaizki ez, alangosta batzuk harrapauta ez da? Dirua? Bai, bari zoan, Ego txua, edukutete, bezortzi, berentzi, urat, euro. Bai, ingo du. Orduan, dirua, dirua. Ia ba, ia ba. Prepara. Da zuek andrak? Zer lanetan aizeate? Sapo sariak etxen. Zez, sapotako sariak. Ezberdinak dia, klaro. Honek gero armatze zian, pozitapegu. Bai. Eta itxasorako listo. Sapuak arrapatzeko? Ia, ama osurtekin, eh? Bai. Asita lanian. Baina oandi badiar duzu, eh? Bueno, oan. Aketxo ba, baina bestela efetxala. Beste, oandi segiko zue, baina. Ai, zenbitzatzu zu baie? Ezala. Oan ez zilekela gaiar da, berrixak eta bastarra. Azurrak ere gorgun. Baie, ai amigo. A ber, Andrak, zuek zen sare aizeate preparatzen? Gu. Antxoba zaria. Armadoriak esan digu amentxe eoteko. Bai, bueno, ondo. Bezal ez digula patuko. Baina eoteko esan dizue ala lana itxeko. Eta izketan gitzitxeko, baina bueno, bere zeminen bonako juteko. Ja, eta zue zertan diar duzue, Andrak? Horrek, langilei preparatzeko braziatu eta... Neurtzen? Braziatu da hori. Braziatzen da, oain itxena izeatena. Oso ondo. Eta itxezue, bale, bale, hori da braza bat. Bale, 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 bale. Bai, eta gero markau edo zehose itxezue? Bai, markatu itxen, izan itxetxe dugu. Bale, brazi hau eta gero markau. Bale, oso ondo. Eskabitxe jan ez da kantatzen ehoze? Ez tezue kantatzen bat, eh? Mekauen eharra gantxoak,
Neuka maiketako ingo nuke, ba! Lo primero que se ve, las ventanas hoy abiertas y las camas sin hacer. Carrascal, Carrascal, qué bonita serenata. Carrascal, Carrascal, que me estás dando la lata. Arantxa Gilkerra, zertan diar duzu? Zertan? Tretza preparatzen? Esan digu, honek importanti erala, soltaute otia. Ja. Gero, bisiua, hobetu arrapatzeko. Arrapatzeko. Oso ondo. Zena, bengoz, ba, bedatu zen lan. Ondo, ondo. Hori da nahi dezu gaur goizian? Oain dikitzeko, oiek. Bai, segi lanian. Ez, entretenitzeko. Ondo. A ber, zuek, zuek zertan diar duzue? Tretza karnatatzen. Tretza karnatatzen. Bale, eta gero tretza hauekin ze harrapatzen da? Bixua, papardua. Papardua. Ta zuk zertan diar duzu bago, xarri? Amua preparatzen? Amua preparatzen, tretza gexego. Ondo. Eta Juan Mari San Juan txiki zertan diar du ba? Karnatatzen, Juan Mari? Ondo, bakoitzak lan bat. Txordo, eta zuria zer da? Txordo, zuria, zure lana? Buxa joten. Buxa joten. Buxa joten. Bale. Maria Luis, Maria Luis, zu zertzea ba, abituallamiento? Nik armozua eta hemen partitzen. Oso ondo. Oso ondo. Eta armozua portuata. Ondo. Oso ondo. Oso etortzeiak izonak. Bai, bai. Osa lana honek etxea. Oso ondo.